Eta gaurkoan Navarraldeko kideekin egoteko aukera izanen dugu, izan ere asteburu honetan Nafarroako bandera defendatuko duen manifestazioa deialdia egin dute eta honen inguruan hitz eginen dugu Beini Agirrerekin, Navarraldeko kide. Arratsaldeon eta ongi etorri Beini. Mila esker eta arratsaldeon zuei ere. Bueno, konta iguzu, zein da Navarraldek asteburu honetan egin duten manifestazio horren inguruan daukan iritzia? Bueno, agian lehenengo manifestazio bera oso gauza bitxia bezala iritsi zaigu, ezta? Zen azken finean orain Nafarroaren ikurren eta Nafarroko banderaren defendatzaile sutsuenak badirudi dirala orain arte nafartasun hori justu ukatu egin dutenak. Inoiz ez dute, beste bandera batzuk atera izan dituzte aurretik eta Nafarrokoa beti izan du da bigarrena. Eta oso bitxia da pixka bat gizartearen sektore horrek ateratzea Nafarroko simboloen defensan, ezta? Orduan ikusi beharko litzateke testu inguruan edo zer dela eta ateratzen da hau, ezta? Deitzen beharko genuke simboloen lege horren bertan bera ustearen kontua. Orduan bazegoen lehendik lege bat simbolo batzuek ukatu egiten zituztenak, ezta? Orduan lege ukatzaile bat zegoen, hau da, baimena zegoen simbolo batzuk erabiltzeko eta beste simbolo batzuk ezin ziren erabili legez kanpoko edo zirelako komunidade foral honetan, ezta? Orduan egiten dena da nolabaiteko debeku horiek edo bertan bera utzi, hau da, simboloen afera bada maila batean maila personala eta subjektiboa. Bakoitza norbera identifikatu egiten da simbolo konkretu batzukin. Eta nik uste den nahiko argia dela simbolo batzu dirala gizarteak partekatzen dituenak eta esan nahi batero badaukaten, ezta? Kurioski, Nafar banderaren esanahiari buruz eta simbologiari buruz badago konbentzimendu bat edo badago nolabaiteko iritsi bat, bandera hori dela Nafar estatua izan zenaren simboloa. Naiz eta berriki berreskuratua edo izan Arturo Kanpion, Altadil eta hemen abertzale jende batek bandera rebendikatzen etzanean egin zuten diseinu bat eta jarri zuten balorean justu kontrarrestatzeko edo justu gelditzeko edo parean jartzeko beste bandera bat eta bakarra bultzatzen zanean, ezta? Eta kurioski, bandera harren defendatzaile direnak bihurtu dira Nafar banderaren, Nafar estatuaren banderaren defendatzaile. Zein gaude, ongi etorriak, ezta? Gu ere Nafar bandera defendatzen dugu, eta ez Nafarro foralean bakarrik, baizik eta Nafarro lurralde guztian. Honen harira manifestu bat eta bideo bat ere atera duzu, ezta? Bai, lehenengo kezka, ezta? Kezka, harridura puntu hori gainditzen dezunean, esaten dezu, ze gertatzen da, ezta? Orduan, honen atzian badago gauzak nahazteko eta falsutzeko eta jendea engainatzeko saiakera bat, ezta? Nik uste hori zehatzen dugula, nabaritzen dugu. Hasteko, Nafarroko ikurrak eta Nafarroko bandera inork ez du kustionatzen. Orduan, zer dela eta inork kustionatzen ez duen ikur bat horren defensan ateratzen zea, denok aterako gara horren defensan, inor ez dago horren kontra, ez da gutxiago ere, alde gaude. Nafar ikurreren alde gaude. Orduan, lehenengo pixka bat harridur hori, ezta? Orduan, justu badirudi ez dela egiten Nafar banderaren edo zerbaiten defensan, baizik eta azpitik beste zerbaiten kontra edo beste zerbait zensuratu nahian, ezta? Izan daiteke gobernuaren edo Nafar gobernuen
udaletako zinegotzi talkateen, izan daiteke Nafar gobernuaren jardueraren kontra edo zalantzan jartze hori, ezta? Zen, ez da egia eta egia ez dan gauza bat aurkezten dute egia bezala. Ez dakit Iruñako udaletxea Nafarroko bandera jartzearen kontra balego bezala. Eta ez da horrela, ez duen. Pixka bat hori salatzeko egin genuen idatzi bat, folio bateko idatzi hau, pixka bat hau komentatzen, lehenengo harridura eta bigarrena esateko inondik inora Nafar bandera eta Nafar sinboloak ez daudela arriskuan, ez daudela inork zalantzan jartzen eta horren defentsan. Komunikatu bat egin genuen, modu simple eta oso spontaneoan egindako eta segitu hasi zen jendea atxikimentua erakusten dokumentu horri, eta nik uste momentu honetan 300 personatik gora sinatu dute, bat egiten dute hemen agertzen den planteamendu horrekin. Eta oso jende esanguratsua da, eta espektro sozial oso zabaleko jendea. Ez Nabarraldeko kideak bakarrik, baizik eta nik uste dut Nafar gizarte oso zabalak onartzen duela hemen Nabarraldek egin duen planteamendua. Nafarroako banderari dagokionez, zein da bere jatorria? Eta esan nahia, ez? Baskoien simbolo bezala. Bai, jatorriari buruz lehenengo aipamen idatzia eta testigantza grafikorik lehendik ez dagoenez, da justu 1522ko konkistan Gaztelako kronistak esaten dute Nafarrak nola zetozen defensan, inbasioaren kontra altxa ziren Nafarrak, etortzen zirela nolabaiteko estandarte gorriak, halako lerro edo banda, urre koloreko bandak edo zaukana, ezta? Ez da gehiago deskribatzen, hori da 1512an. Lehenagotik erregeek, Nafarroko erregeek, Teobaldoren dinastiatik hasita, Antxo 6. eta 7. arrano beltza erabiltzen zuten, oihal gorri batean Nafar arrano beltza. Gaur egun horia da, ez? Ez, berez da fondo gorrian, oihal gorrian egindako margotutako edo bordatutako arrano beltza, ez da? Gertatzen da, historialari batzuk lehenengo dokumentuetan hori ikusi zutenean, kolore gorri hori nolabait kolore janda zegoen manuskritoetan, eskuizkributan. Orduan zabaldu zen nolabaiteko mito bat, leyenda bat, kolore horiaren gainean ipinitako arrano beltza zala, baina berez, kronika guztien arabera eta dokumentu guztietan arabera, oihal gorri baten gainean egindako ikurra da. Orduan, ikur hori Nafarroko erregeek zearen ondoren, konkistaren ondoren hartu zuten beretzat, eta marraztuen dute eskudu baten edo estandarte baten itxuran, eta blokao edo olako botoi hori batzuekin eta marrak, ez da. Orduan, beste dokumento grafiko bat badago, konkistaren ondorengoa, eta da Carlos Bosgarrena enperadorearen garaian margo bat edo oihal bat margotuta dagoena. Orduan, Carlos Bosgarrenak bere imperioaren herrialdeen ordezkaria guten dira bere hiletara, eta noski, Carlos Bosgarrena da Nafarro konkistatu zutenen errege katolikoen ondorengoa, eta Nafarroko ordezkariak agertzen dira jada Nafar bandera karratu batekin, marra horiak itxia, eta mantentzen dute blokau edo botoi moduko horiek.
Orduan, hori da pixka bat testigantza grafikoa eta dokumentala, ezta? Baina lehendik badago uste bat edo badago nolabaiteko transmisio, ahos-ahoko transmisioaren bidez eta mitologiaren bidez eta zabaldutako beste arlo bat. Eta honetan, zertan oinarritzen da Nafar banderaren sortzi izpi edo sortzi horiek, ezta? Orduan badirudi sortzi puntako izar baskoiaren ikurra egon daitekela Nafar bandera horren azpian. Hori irudikatuz, hau da, oso antzinakoa dan baskoien garaiko ikur bat badirudi reflejatzen dela edo irudikatu nahi izaten dela oraingo Nafar bandera horretan. Garrantzitsua da gure simboloen esanahia zaintzea? Begira, nik uste da mundu guztiak espresatu behar izaten dugu barruko nahia zerbait fisikoekin, ezta? Eta banderak eta banderolak izaten dira era askotakoak, osasunaren futbolzaleak ere beraien bandera edo erabiltzen dute, ezta? Eta ez dakinik, presoen aldeko kanpainak egiten diran ere bandera bat, bandera batek zerbait adierazten du. Eta herri guztiek daukate bandera bat, batzuk inkluso bi gure kasua, baina herri guztiak izaten du bandera bat, hor nunbait erreflejatzen dutena beraien izaera. Gure kasuan, Nafar banderak erakusten du Nafarroak izan zuela estatu bat. Nafar bandera ez da ezagutzen hemen bakarrik. Nafar bandera errepikatuta dago Erdi Aroko oial, margo, erregeen arteko batzar, eskontzetan, hau da, kontzilioetan, Nafar ordezkariak Europara ateratzen ziranean, erresuma independentea zanean, Nafar bandera hori erabiltzen zuten ikur bezala. Osa, beraien herriaren representazioa Nafar bandera hori zen. Gero, igual, itzin berko gunoke pixka bat diseinuari buruz. Ze Nafar bandera ez da izan, gaur ezagutzen dugun bezalakoa beti irudi desberdinak izan ditu, baina horrek ja pixka bat gehiago erantzuten dio estetikari. Oinarrian gauza bera da. Estetikari buruz, esan beharko genuke, simboloen kontuan, simboloak ez dira sartzen. Simboloak edo onartu egiten dira, edo zure egiten dezu, herri batek bere ikur hartzen du, edo bestela ez du funtzionatzen. Gaur egun, ez dakit nola esan, Euskal Herria, Nafarroa banatuta dagoan bat administrazio desberdinetan. Eta badirudi, Nafar banderak errebindikatu nahi dute autonomia edo erregimen foral baten ikurra bezala beste autonomia batek ikurrina dauka eta iparraldea noandik ere ikurrina erabiltzen dute, ezta? Orduan, gure kasuan ez da kontrajarria dauden ikurrak, ez da gutxiago ere. Laburua eta arrano beltza ere ez daude kontrajarria dira, bi simbolo, biak herri berak beren hortasuna erakusten duten, ezta? Tradizioz eta antzinatasunak Nafar bandera dauka askoze antzinagoko sormena. Eta 1800 da azkeneko urtetan, ia 1900-en, nolabaiteko eten baten isla edo reflejo bezala Sabino Aranaiek sortu zuten ikurrina. Ikurrin hori sortu izan zen bakarri Bizkairako eta partido konkreto batetarako. Baina jendeak bere egintzun ikurrina hori. Eta ikurrina hori zabaldu zen ez Bizkaian, ez komunidade autonoma, baizik eta Euskal Herri osoan. Orduan, ikurrina gurea da, baina ikurrina ez dago kontrajarria Nafar estatuaren simbologiarekin. Nafar estatuaren simbologiaren barruko beste simbolo bat da. Eta esan dezagun, ikurrinak
ordezkatzen dula edo islatzen dula gure euskal nortasuna. Eta Nafar banderak ordezkatzen du, ispilaratzen du edo reflejatzen du gure estatuaren bandera. Bueno, oso interesgarri egia esan kontatzen duzun guztia. Nafarraldeek dena den, urte luzez egin du lan handia ez, Nafarroako bandera berreskuratzeko. Bai, baina banderaren atzetik, komentatzen genuen bezala, bandera bakoitzaren atzetik historia badago. Eta bandera bakoitzaren atzetik herri badago. Eta bandera bakoitzaren atzetik jende badago, bandera hori bere egiten duna, eta hori erakusten dutena bere identitatearen sakonean bezala. Orduan, Nafarraldek bandera landu du, baina bandera landu du beste guzti horren gehigarri bat bezala. Nafarralde lantzen duena da erakustea historian herri bakarra izan gehala. Eta herri hau izan dudala estatu bat, herri hau izan dudala independentea eta soberanoa, Nafarrak hartzen zituela euskal lurralde guztiak, eta euskal lurralde guztien ordezkari izan dela, konkista bidez Kastilak zatitu zuen arte. Hori da Nafarraldek gizarteratu egin nahi duena, eta gizarteratu ez mezu bat bezala, baizik eta nolabaiteko froga zientifiko baten bezala. Hau da, gauzak horrela dira, ez dira kontatu diguten bezala. Horregatik, bueltatu ekainaren 3ko manifestazio horretara, justu konkista defendatu, konkista justifikatu duten horiek aterako dira kalera ikur soberanista batekin. Estadu baten, beraiek suntzitu zuten estadu horren ikurrarekin. Orduan, edo ez dakate informazio ona, edo, benetan bihotzen sari bali badira Nafar bandera ateratzen, nik uste ongi etorriak gizartean gero eta gehiago zabaldua dagoen gure historiaren interpretaziora. Bukatzeko behin, noaingo martxa ospatzen duzue urtero, aurten ekainaren 18an, ospatuko duzue, aurreratuko diguzu zertxo bat zergatik ospatzen den jai hau, sortutan hasiko den, nondik? Behin da berriz aipatzen ari gehan konkistaren horretan, askok plantatu izan dute konkista izan zala, gauza natural bat, Nafarrek bat egin zutela Kastilarekin, eta gainera badirudi bat egite hori izan zala, hilabete bateko kontua, ez da? Kastila proposatu zuen Joan Albret eta Katalina izan behar erregeak Fernando eta Isabel izatea, eta jendeak onartu intzula, etzan, inundik inora. Hori, nik uste dut, demostratu dela, eta mundu guztiak onartzen du, 1512an, konkista bat egon zala. Baina eske konkista izan da, etzian jendea pakean gehatu. Zeren urte hortan berean, 1512an, izan ziren estadua, Nafarroa, berreskuratzeko alegin bat. 1516an, Nafarroko Pedro Mariskalaren bidez ere, Fernando Katolikoa hil zanean, egon zen beste saiakera bat erresuma berreskuratzeko. 1521an, Kastila komuneroekin borrokan ari zala, eta nolabaiteko krisi handi bat zegoela aprobetxatuz, ejertzito handi xamar bat antolatu zen Po eta Bearnon han bai zegoen Nafar erresumaren gehatzen ziren zatitxo txiki hori, ezta? Orduan, saiakerarek arrakasta handia izan zuen, eta hilabete batzu zero eskuratu intzan berriro ere erresuma Nafar jendearentzat, ezta? Baina Kastila komuneroen gerra hori konpondu zuen, komuneroak gainditu zituen, eta komunidadeen alde lan egin zuten guzti haiek jarri zuten lehenengo lerroan, eta jontziran Nafarroa berkonkistatzera, berriz ere zehatzera.
Orduan, ejertzito handi batekin, 30.000 lagunez bere armaz, trabukoak eta lantzak eta lehenengo lerroan komuneroa jarrita, ejertzito handi batek irabazten juntziran, eta orduan Errioxatik atzeaka Lizarra eta azkeneko bataila jokatu zen Noaingo zelaietan. 1521ko ekainaren 30ean. Orduan benetan Nafarroak galduzun independentzia gaur arte, bihar ez dakigu ze gertatuko den. Baina hori izan zen mugarri bat Nafarroaren historian. Orduan guk hori gogoratu nahi dugu. Gogoratu nahi dugu nola Gaztela etorri zen 30.000 laguneko ejertzito batekin. Nafarroa atzeraka egin ez bere lurraldea defendatuz 8.000 budalagun edo soldaduekin, haietatik 5.000 izan ziren hildakoak, hau da, sekulako sarrazkia, eta baita ere nolabait... 30.000 aurka, ez? Jakina, gaztelarrak ere hil ziren, baina desproportzioa ikeragarria zen. Beste gauzaen artean, Kastilak beti bultzatu izan duelako ejertzito profesionala. Eta ez pentsa gaztelarrak bakarrik zirenik, baizik eta merkatuan, soldaduen merkatuan hartzen zirenak, ezta? Orduan gogoratzen dugu pixka bat batalla hori. Noaingo batailaren ondoren etorri zen Amaiur. Amaiur izan zen oso simbolikoa, baina simbolikoa bakarriz, 200 lagunek ez zuten Gaztelaren kontra egingo, eta azkeneko plaza galdu zana Hondarribi izan zen 1524ean. Orduan, aurten tokatzen da alde batetik Katalina Foixekoa erregina hiltzela, eta bestaldetik bat egiten du ere Cisneros Kardenalak aurreko urtean agindua eman zuen Nafar gaztelu guztiak suntzitzea, eta orain aurten 500 urte hasi ziren betetzen Nafarroko ondarea gazteluak suntziteko erabakia betetzen. Horregatik aurtengo Noaingo eslogana pixka bat hori da, gure ondarea, gure memoria, ezta? Oroitu nahi dugu Nafarroa aberatsa zala, Nafarroa kultua zala, Nafarroak bere ondare propioa zaukala, beraien ikurrak, gure ikurrak, gure ondarea, gure patrimonioa, eta hori batalla honetan hasi zen suntzitzen. Eta aurten 500 urte suntziketa hori gauzatzen hasi zen Cisneros Kardenalaren eskutik. Ekainaren 18an izanen da martxa, goizean. Aipatu behar da ere, aldaketa batzuk ere badaudela esan beharrekoak. Hasiera batean martxa egiten zen Iruñatik Noainera, Getzera. Beste urte desientetan egin dugu alderantzizko bilbidea, Getzetik Noainera. Aurten, Noaingo batalla hau gogoratzeko egingo dugu Noain herritik Getzera. Noainen badago plaza bat, Noaingo batallaren plaza. Orduan, plaza hortatik atera eta 2 kilometro terdi 3 kilometro eskasera iritsiko gera monumentora. Eta monumentoan han egitengo dugu ekitaldia, eta ekitaldi hori bai sorpresa izango dela. Osongi behin, mila esker, beti bezala plazer bat, gurekin egoteagatik eta ongi izan. Jende eusko animatzen den martxara. Berdin eta denok konbidatuta zaudete. Mila esker. Mila esker zui.